Egunon denoi, zer moduz zaudete? Bueno, espero dut denok ondo egotea. Gaur irakurtzen egon naiz goizean. Eta aurkitu dut, badakizu zer aurkitu duten? Lasaitasuna aurkitu dut. Claro, egun hauetan oso urduri egon naiz. Egoera berri batean geundelako, ezin ginelako kalera irten. Eta bueno, irakurtzen ari nintzela, lasaitasuna aurkitu dut, emoziotegian, eta irakurriko dizuet. Lasaitu ederra sentituko dugu, zama bat gainetik kentzen dugunean. Mehatxu bat atzemateari uzten diogunean, edo barkamena eskatzen dugunean. Esate baterako, lasaitasuna sentituko duzu azterketa bat amaitutakoan. Arrisku bat desagertzen ari dela ikustean, edo akats bat egin duzula onartzen duzunean. Lasaitu hartzeak esan nahi du, sentsazio edo egoera desatsegin bat amaitu dela. Eta nola lortzen da lasaitasuna? Erlaxazioarekin lortu ohi da. Zailtasunak gaindituta berriz sortzen da bakea. Eta lasai sentitzen gara. Hau da marrazkia, begira. Eta zer pentsatu dut? Dantza lasai bat egitea gaur. Musika lasai bat jarriko dut, eta hasiko gara, denok lurrean eserita. Lasai, lekua egin lurrean. Eta hasiko gara, oinak ikutzen, masaje bat egiten oinetan. Goxo. Kolpe txikiak ere eman ditzazkegu, horrela behatzekin. Gorputza esnatzen juteko. Bai? Zaborak aigoko geha. Masajetxoak, kolpetxoak. Hanka guztian zehar. Eta beste hankara pasakotea. Behatzak. Utuko ditugu. Oinazpiak. Kolpetxoak. Eta gorakan. Igoko beha. Bizkarrean gora ere. Behatzekin egin dezakegu, edo eskuak itxita. Suabe, gorputza esnatzen juteko. Belauniko jarriko geha, eta ipurdia, esmatuko dugu. Bizkarra, eangoraino iristen geha. Kolpetxoak ematen, sabelean ere bai. Bularrean. Beso bat. Beso azpian ere. Eta beste besoa. Eta beso azpian. Eta lepora egoko geha, masajetxo bat lepoan. Eta sorbaletan. Esnatzen juteko. Eta burura egoko geha. Kolpe txikiak buruan. Behatzekin. Belarriak luzatu.
ditu. Sudurra, begiak, begietan jobe. Oso ondo, zutituko gera. Eta poliki hasiko gara gorputz atalak mugitzen, bai? Lehenengo eskuak forma ezberdinak probatuz, eskumuturrekin lagunduz, behatzak banan mugitu eta luzatu, eta ukondoekin berdina ingo dugu. Lagunduko diogu eskuei, ukondoekin, formak bilatzen. Airea marraztuko bagenu bezala. Sorbaldak ere, mugituko ditugu. Eta ze dantza ateratzen zaien gure besoei. Suabe, lasai, presa gabe. Eta denak balio du, bai? Eta orain hasiko gea, bizkarra mugitzen. Ea nola mugitu dezakegu bizkarra. Bizkarrarekin, bularra ere mugitzen dugu. Atzeraka, aurreraka. Eta gerriaren mugituko dugu. Ea zer marrazten dugun gerriarekin. 8 bat marraztu dezakegu. 0 bat. Eta oinak mugituko ditugu. Bueno, hanka osoak. Oinak, belaunak. Eta aldakak ere bai. Eta bestea, beste hanka. Bilatu modu ezberdinak mugitzeko. Eta orain burura joango gara. Burua poliki mareatu gabe. Eta bilatu forma ezberdinak buruarekin mugitzeko. Gorputz atal guztiak mugitzen saiatuko gea. Opa! Oinak ere bai. Bakoitzak nahi duen bezala. Libre! Mugimendu handiagoak egin ditzakezue. Edo txikiagoak. Bakoitzak behar duena.
eta zuen dantza sortzen hasi zaitezkete poliki-poliki. Dantza lasai bat, handia, txikia. Eta nahi baduzue, zapi bat hartu ezakezue eta jarraitu mugimendu horiekin eta zapiarekin dantzatzen. Zapia marraztu dezakegu airean. Eta hau izan da, gaurko dantza proposamena. Espero dut gozatu izana, nik asko gozatu dut. Eta jarraitu zaintzen, bale? Muxo handi bat, besarkada bat denoi, eta gora bihotzak! Aio!